alderdi jeltzalea gera, alderdi abertzalea, eta Euskadi da gure aberria. Bere herria maite duen alderdia gera. Herritar guztiak errespetatzen dituen alderdia. Ekimen politikoan bidegileak eta liderrak garenak. Herri asmoa, herri proiektua bideratzeko sortuak eta arasoi aurre egiteko, izan arazo txikiak, izan arazo handiak. Horretarako gera sortuak eta ez inoren interes pertsonalaren zerbitzura egoteko. Eta zein da Eusko Alderdi Jeltzalearen helburu nagusia? Euskal nazioaren egituratzea. Euskal nazioaren egituratzea eta Euskal nazioaren garapena. Hori da gure helburu nagusia. Beti ere Espainiatik eta Frantziatik bananduta. Aparte, hori da gure helburu nagusia. Eta horrexegatik defendatzen dugu Euskadiren etorkizuneko estatus politikoari buruzko erabaki demokratikoak errespetatuak izan behar dutela. Sinesten dugu horretan, hori defendatzen dugu. Geure etorkizuna erabakitzeko daukagun eskubidea.